Hemen aztertuko dugu oinarriek osotzen duten osotasunaren edo itxidura erlazioa zer den, oda oinarri on bat izateko uin funtzioa deskribatzeko. Oda, esan dugun bezala, eta askotan egiten den, ja, egin dugun bezala, A behagarri bat badugu, ba importantea dugu, honen behagarri honen autofuntzioak edo autobalioak kalkulatzea. Eta izatez, autofuntzi hauek, ba, oinarri bat osotzen dute. Oinarri hori gainera aukeratu dezakegu, ba, orto normala izatea. Beraz, hau da, bete behar duena. Eta edozein uin funtzio bat, oinarri honetan deskribatu dezakegu. Hada, psi uin funtzio bat badugu, uin funtzio hori deskribatu dezakegu, era honetan. Non hementxe agertzen diren koefiziente horiek badakigu nola kalkulatzen diren. Zeone horiek dira da psien eta psiren arteko biderkadura eskala. Bueno, hori baldin eta hementxe daukagun oinarria egokia bada edozein uin funtzio bat deskribatzeko. Izatez, uin funtzioek espazio vektorial bat osatzen dute. Espazio vektorial berezia, nolabait, alde batetik honen dimentsioa infinitoa delako. Hau da, behar ditugun uin funtzioen kopurua infinitoa da. Eta bestaldetik osagaiak kompleksuak izan daitezkelako. Teknikoki espazio vektorial horri Hilbert espazioa deitzen diogu. Bueno, hori horrela izateko, hau da, edozein uin funtzio bat deskribatu ahal izateko hementxe daukagun oinarri honetan, oinarri horrek erlazio bat bete behar du. Eta erlazio horri osotasunaren edo itxidura erlazioa deitzen diogu. Bueno, zein da erlazio hori? Hori ateratzeko egingo dugu honen frogatxo, erlazio horren frogatxo egingo dugu. Bueno, lehenengo eta behin, hasiko gara hementxe daukagun adierazpen honetatik. Orduan, baldin eta hemen txaukagun funtzioa, era honetan adierazi alba dugu, hau bestera batean jarrita, ondoren goeran jarriko dugu. Hau dugu berdin, psi x prima, diraken delta, x prima ken x, diferentzial x prima. Hau da, x primarekiko integrala egiten badugu, orduan, diraken delta hause dugunez, bakarrik geratzen zaigu, psi x-en baluan, x-en puntuan ebaluatua. Bai? Bestaldetik, hementxe daukagun adierazpenan, jarriko dugu, cn-en ordez, jarriko dugu, berari dagokion adierazpena, eta hause dugu, psi n-eren komplexuen konjukatua, x prima deituko dugu, berari dagokion integralaren aldagaia, psi x prima diferentzial x eta bider psi n hause x puntuan ebaluatuta, hementxe daukaguna x puntuan dago ebaluatuta. Eta integrala barkatu x primarekiko daukagu. Beraz, integrala hause dugu. Claro, zer esanik ez hause honen barruan sartu dezakegu. Sartu dezagun. Alde batetik, eskerreko aldea berdin utziko dugu, daukagu psi uin funtzioa, x prima, diraken delta, x prima ken x, diferentzial x prima, eta hementxe daukaguna eskubikoa beste alde bestera batean adiraziko dugu. Alde batetik, psi x prima jarriko dugu lehena, gero batukaria honen gainean, daukagunez, badaukagu batukaria n, psi n, komplexu konjukatua, x prima, psi n, x, eta integrala diferentzial x prima. Bai? Bueno, aurrela izan da, bi hauek konparatzen baditugu, hau honen berdina dugunez, eta berdinketa hause edozein uin funtzio baterako gertatu behar denez, ezinbestekoa dugu,
bi hauek berdinak izan da, Diraken delta, beste eskubialdean daukagun honen berdina izatea. Eta hause dugu, aipatu dugun osotasunaren edo itxidura erlazioa. Oda, uin funtzioek bete behar duten erlazioa. Eta erlazio hori jarriko dugu, hemen, zera dugu. Nerekiko batukaria, Xn komplexu konjukatua, x prima, Xn x, da berdin, delta x prima, minus x. Hauze dugu osotasunaren edo erlazio. Hau da, uin funtzion oinarria. Dauzkagun autofuntzioiek, oda oinarria bete behar duen erlazioa, edozein uin funtzioa oinarri horretan deskribatu alizateko. Karo, batzutan oinarri hori izan da, ez da izaten gauza erraza izaten, alako erlazio hori deskribatu alizatea, alizateko, ez? Baina kasu batzuetan, bada pixka bat errazagoa, ez? Adibidez, aztertu dezagun segertatzen den askotan erabiltzen dugun oinarriekin, hau da, uin lauekin, eber ikaekiz oinarriekin, ez? Eta aldiberean ikusiko dugu, ba, segertatzen den daukagun oinarriak identifikatzeko erabiltzen dugun indizea, ba, diskretoa estenean, eta jarraitua baizik, ez? Ze hemen beti suposatzen ari gara, batez ere, ba, asterpenak ba, laburragoak eta agian errazagoa izateko daukagun oinarria deskribatzeko indizea diskretoa dala eta horregatik hementxe daukagun uin funtzio hori oinarrien funtzioan adierazterako orduan batukari baten bitartez adierazten dugu. Baina batzutan hori ez da izango dugun kasua, eta indizea era jarraitu batean aldatu ahal izango da. Izatez, uin lauan gertatzen den bezala. Orduan, ze gertatzen da kasu horretan? Bueno, orduan, horretarako, aztertuko dugu ze pasatzen den ba, uin lauaren kasuan. Ba, hemen txegingo dugu alako separazio bat egingo dugu, eta oraintxas kontsidatuko dugu ze gertatzen den daukagun uin lauak ditugunean. Bueno, uin lauak, dakigun bezala dira, bueno, momentu linealaren autofuntzioak ditugu. Izatez, ba, hauek ortonormalak izateko hementxe jarri behar diogu alako koefiziente hause bider basati erro bipi egin behar dugu. Eta holan izan da, orduan hauek, autofuntzio hauek, ja ortogonalak dira. Horrek ze esan nahi du? Bueno, jarri dezagun, ze ondorioa duen ortogonalak izatea. Baina frogatu dezagun ortogonalak direla. Ortogonalak, bueno. Horretarako, bete behar dana, ortogonalak izateko, bete behar dana da, psi k, bi hartu ezkero, perpendikularrak izan behar direla, oda, diferenteak izango direla, beraz, zero izango du, baldin eta ba, diferenteak badira, eta berdinak badira, oda, kasu honetan, ez dugu izango kasu diskretoan genuen Kronecker deltaren berdina, baizik eta hause izango dugu Diraken deltaren berdina. Eta hause dugu ba, gure aldagaia edo ba, autofuntzioak identifikatzeko erabiltzen dugun indizea era jarraitu batean aldatzen denean agertzen den ezberdintasun bat. Horretarako hori egin dezagun horren froga oso, benetan oso erraza dugu. Hementxe agertzen den biderkatu eskalarra da, eber minus ikx zati erro bipi, bider eber ik
K'X zati erro bipi diferentzial X da berdin bat zati bipi integral eber ik'-k bider X diferentzial X. Eta hau zebera, definizioz, hau da diraken delta dugu. Beraz, koefiziente hau ze sartuta, bai ditugula, ba, autofuntzio hauek ortogonalak direla. Baina ortogonala izatea kasunetan, biderkaura eskala diraken deltaren berdina izatea izan nahi du. Eta kasu diskretoan, ikusi genuen bezala, kasu diskretoan, hemen txe jarrita daukagun bezala, hauek Kronekeren deltaren berdina izango dugu. Eba. Beraz, badaukagu ortogonalak direla. Baina hortaz gain, hemen txe daukagun oinarria, askotan erabiltzen duguna, eta badaki itxidura erlazio hori bete beharko duela, ze dozinuin funtzio bat, ba, dozinuin funtzioa deskribatu aldugulako, hemen txaukogun oinarri horretan, ba, baita betetzen du itxidura erlazioa. Baina itxidura erlazioa, ere, kontutan hartu behar dugu, hemen txaukogun indizea ere jarraitua dala. Beraz, hemen txaukogun, batukari honen ordez, integrala da kontutan hartu behar duguna. Hau da, mentxe goian daukagun itxidura erlazioa ondorengo honetan ba, bihurtzen zaigu. Hau da, itxidura erlazioa daukagun indizea era jarraitu batean ba, aldatzen denean, ba, zero dugu integrala, kasuetan karekiko egingo dugu integrala, psi, k, x prima, psi, k, x, diferentzial k, dala berdin, ez, dala berdin, diraken delta. Eta hori frogatzeko oso erraza dugu, bakarrik egin behar duguna da, ordezkatzen badugu, hemen txea dukagun adierazpen oinar, hemen txea dukagun uin funtzio hauekin ordezkatzen badugu, hemen txea dukaguna da, eber minus ikx prima, zati erro bipi, bider eber ikx X, zati erro bipi, bide diferentzialka. Hau da, honen ordezkoa. Hau jartzen badugu, pizkatera txukuntzen badugu, emintxe daukagun adirazpena, hau se dugu eber ik, x, minus, x prima, diferentzialka. Eta hau zer da, berriro gauza bera. Hau da, berriro, x prima, eta diraken deltaren definizioa bera dugu. Zer da honekin baiestatzen duguna? Ba, baiestatzen ari gara, hemen txea daukagun gure oinarri ospetsu hori, Fourierren transformatua egiten dugun, eta uin lauen funtzioan edozein funtzioa deskribatu aldugun, ba, bai, egokia dala edozein uin funtzio bat deskribatzeko, zeren eta itxidura edo sotasunaren erlazio hori betetzen duelako, ez? Eta hortaz gain, beste gauza bat ikusi dugu, ba, daukagun oinarria identifikatzeko erabiltzen den aldagaia, era jarraitu batean aldatzen denean, orduan, kasu diskretoan daukagun Kronekerren delta, diraken delta bihurtzen zaigula. Hori dugu lehenengo aldaketa eta gero bestaldetik, ba, integralak edo kasu diskretoan daukagun batukari hoiek, integralak bihurtzen zaizkigula. Hori da, kontutan hartu behar dugun aldaketa, ba, oinarri jarraituekin lan egiten ari garenean.